Elkar argitaletxea izan da nire ikerketaren gaia, bai? Elkar argitaletxearen kudeaketa izan da aztertu dudana. Eta hori aztertzeko, edo azterketa honetan egin duguna izan da, alde batetik hartu gaur egungo kudeaketa, oda, nolabait ikusi gaur egun nola funtzionatzen duen, zein dan elkarrek duen kudeaketa, eta beste alde batetik planteatu, etorkizunean zer nolako kudeaketa nahiko genuke. Ikuspegi feminista batetik saiatu gehi ikusten zer da kudeaketa feminista, edo zer ezaugarri izan beharko lituzke horrek, beste batetik ikusi dugu, guk etorkizunera begira planteatzen dugun kudeaketa hori zer nolakoa nahiko genukeen, eta hortik ondorio batzutara iritsik esan ez, kudeaketa feminista baten hitz egitean arituegean, edo ez, hori bukaeran ikusiko genuke. Elkar argitaletxea azterketa behin esan behar da, 50 urte betetzera dikoan enpresa badala. Beraz, enpresa da eta urte asko dituena. Hori kontutan lotzea, importantea da kudeaketa hitz egiten ari garenean. 1992an abiatu zen argitaletxea, 20 lagunek Ipar Euskal Herrian sortu zuten, lehenengo elkar, eta, euskarazko liburuari eta euskal kantuei ikusgarritasun eman izien. Gizarteratzeko ikuste zuten tresnarik etzekoela, eta orduan, berabaki zuten, bereiek sortzen zeketela tresna horri eta eman zezeketela bide. Handi 2 urtetara, baliabide gehiago behar zituztelako, beste 20 lagun gehitu ziren taldera, beren ekarpen eginez. Eta beste 20 lagun izan ziren Hego Euskal Herrikoak. Beraz, 40 lagunek osatutako talde bat izan zen, elkarren lehenengo urteetako gidaritza eraman zuenak edo taldea osatu zutenak. 1997an elkar Baionan egotez aparte Donostian ere kokatu zen. Eta argitaletxea, zentzakegu, ordutik hona batez ere Donostitik biteratu izan dela eta Donostien kokatu izan dela. 1996an elkar taldea osatzen duten enpresa guztien sortzaileak zirenak erabaki zuten fundazio bat eratzea. Fundazio bat erabatu nahi izan zuten, ikusten zutelako, beraiek ordura arte sortutako azpiegitura guztia persona partikular batzuen eskutan zegoela, baina etorkizunera ziurtatu nahi zuten, azpiegitura guztiak berriro ere euskal kulturaren zerbitzura egongo zela. Eta ikusten zuten hori persona partikularren esku egon ordez, asko egokiak batzela, egitura sozial baten eskuetan egotea. Fundazioa eratu zuten, eta enpresetako akzioak fundazioaren esku utzi zituzten. Berdin, argitaletxeko akzioak. Argitaletxean, 40 lagun eskuetan zeuden akzioak pasazian fundazioarenak izatea. Beraz, gaur egun, elkar argitaletxearen jarraukarra fundazioa da, eta horrek bermatzen du nolabait baliabideak egotekotan, baliabide horiek berriro ere euskal kulturaren zerbitzura jarriko direla. Aipatzekoa da, elkar argitaletxea, elkar marka baino gehiago dela gaur egun. Elkar taldera beste argitaletxe batzuk etorri izan dira, Txartxalo, Txertoa eta Sua, bere momentuan argitaletxe independenteak izan ziren, eta momentu batean erabaki zuten, edo adinagatik utzi nahi zutelako, edo baliabide faltagatik ezin zutelako aurrerekin, planteatu zioten elkarri, argitaletxe horren segida hartuko zuten, kasu hobetan elkarrek baloratu zuen baietz, zuen ibilbidea eta zuen katalogoagatik, eta orduzkeoz elkar taldearen barruan kokatuta izan dira. Gure azterketa abiatzeko garaian, eta helburua denez, azterketa ikuspegi feminista batetik egitea azterketa, lehenik eta behin egin duguna izan da ikustea, zer da kudeaketa feminista bat izatea. Zer da, enpresa baten kudeaketa hitz egiten egianean, kudeaketa feminista. Egia da, nik esango nuke, hau ez dudala topatu inun definituta, zer denek kudeaketa feminista. Baina, bai, batez ere, bi dokumentotan hartutako gogoetak eta urtean zehar eskolan jasotako
eta gure eztabaidetatik ateatako ezaugarriak kontutan hartuta, nolabaiteko idea batzuk planteatuko nituzke kudeaketa feminista baten ezaugarri izan daitezkenak, bai? Horizontaltasun eta talde lana, lidergo partekatua bideratzea, ardura txandaka planteatzea, bortxa asko harremanik ez, lan giro egokia sortzea, hizkera eta jarrera sexista saihestea, pertsonak erdigunean kokatzea, lantokiaz ari garenean ere, lana eta bizitza pertsonala kudeatzen lagunduko duten baliabideak izatea, jakintza partekatzea, beste harremantzeko modu batzuk saiatzea, dibertsitatearekiko begirune eta respetua, eta emakumeen eskubideen alde aritzea. Uste, hauek, nik orain arte ikusi dudanagatik, badirela kudeaketa feminista batek izan beharko lituzkenaren ezaugarriak. Bai? Bueno, hau kontutan hartuta hasiko gara orain ikusten, elkarren kudeaketa nolakoa da. Lehenengo puntuan, eta bigarren puntu batean, etorkizunera begiratzen nolako kudeaketa egin. Gaur egungo kudeaketa aztertzerakoan 3 puntu izan ditugu kokoan. Alde batetik egitura administratiboa, beste alde batetik antolaketa bera, eta bestetik funtzionamendua. Egitura administratiboari buruz gauza gutxi esan. Lehen esan dugun bezala, elkarrargitaletxeak gaur enpresa bakarra da, eta enpresa horren barruan 4 marka edo 4 zigilu daude. Zeinaren bidez argitaratzen dian berak ekoizten dituen liburuak, ez? Horiek izango lirateke 4 zigilu horiek dira elkar, txartalo, txertoa eta sua. Den argitaletxe bat bakarra da, baina 4 zigilu horiek bakoitzak bere izaera propioa ere badu, bai? Elkar batez ere, literatura, haur eta gazte literatura zein helduena, saiakera eta pentsamentua, ikasmateriala, euskara ikasteko materiala, eta musika gizarteratzea edo kaleratzea arduratzen da. Txarteloren kasuan, aurrentzako liburugintza da bere marka. Suaren kasuan, Euskal Herria fisiko esaten duguna, hau da, batez ere, natura eta mendiarekin lotutako ekoizpena argitaratzen du. Eta txertoren kasuan, batez ere, Euskal Herriarekin lotutako Euskal Erdal produzioa hitz egiten nahiko ginateke. Eta izango litzateke, narratiban eta saioan egiten duela bide hori. Baina, argitaletxe bakar batetik. Garai batean, 4 argitaletxetaz hitz egiten zian, eta gaur egun batean, enpresa baten barruan, eta modu bateratuan funtzionatzen dute. Horrek, antolaketan zer dakar? Antolaketan dakarrena da, orain dela urte batzuk, baldin batzian, 4 enpresa bakoitza modu autonomoan funtzionatzen duena, gaur egun denak batera eta talde bakarren batuan funtzionatzen dutela. Eta horrek, dakar nolabait lehenengo urrats bat talde gisa funtzionatzeko. 2013-2015 elkarren aldaketa generazio bat hasten da, ordura arte ardura eraman dutena batez ere sortzaile taldekoak izan dira, horiek erretiratzen, jubilatzen hasten diren neurrian, zuzendaritza berri batek hartzen du, eta argitaletxean ere gauza bera gertatzen da. Gaur egun, zuzendari nagusi bat, koordinatzaile nagusi bat dago, argitaletxean, emakumea dena, eta horren baitan antolatzen dira edizio taldeak eta bai gainerako taldeak. Nolabait, baterako funtzionamendu horretan, saiatu dena izan da, hildokako funtzionamendu bat antolatzea. Hau da, elkarrargitaletxearen barruan, gaur egun, esaten da, 6 hildo nagusitan edo antolatuta dagoela. Alde batetik izango nuke literatura eta arruntzako liburuen hildoa, beste alde batetik saiakera eta pentsamentua, ikasmaterialgintza, hizkuntzaren ikaskuntza, Euskal Herria fisikoa, oda mendia, natura eta hori berara hartzen dituna, eta musika. Orduan, 6 hildo horietan antolatzen da argitaletxea, eta gero 6 hildo horien artean erabakitzen da argitaletxeak Euskal Gizarteari eskaini behar diona zer izan beharko den, nondik nora bideratu behar den, eta gero bigarren maila batean gehatzen da hori zein zigilutan edo zein markarepean argitaratu beharko litzateke. Lortu nahi izan da nolabait, batera funtzionatzeak ekartzea sinergia handiagoak elkarrekin eta ikuspegi zabalago bat izatea denek ere. Ez bakoitza bukatzea bere terrenotxora. Hala ere, hildoka funtzionatzen baldin bada ere, hasieratik esan nahiko nuke,
argitaletxe bat ez dutela bakarrik editoreek egiten. Hau da, editoreekin batera, badaude beste sail batzuk, ezinbesteko direnak argitaletxe baten lan osoa bideratu alizatuko, bai? Kasu honetan izango lehetzeke diseinu saila, zeina ilustrazioez aparte, maketazioaz eta irudi guztiez arduratzen den, produzio saila izango litzateke nolabait argitaletxearen materializazioaz hitz egiten, argitaletxearen barruan materializazioaz hitz egingo genukena, da, liburu bat dagoenean, gure imprentara eman behar da, imprentatik banaketa bideratu behar da, liburu dendetara iritsi behar du, irakurlearen gana iritsi alizateko orduan prozesu horretaz arduratu behar da, eta azkenik sustapen sail bat ere badago, arduratzen den batez ere, argitarratzen den horren gizarteratzeaz edo ezagutzera emateaz. Orduan, argitaletxeak egiten ari da bide bat, non garai batean edizio taldea eta nolabait produzio edo ekoizpen taldea esango genukena, eta sustapena, irudia eta produzio hartzen ditun talde hori bi elementuz diferente zian, eta alegin bat egin da nolabait funtzionamendu bateratuago bat eman dezaten. Ez da din izan, konpartimentu estankuka, hau da, ni edizioez arduratzen naiz eta sustapena arduratzen zera, baizik eta bidea egin dadin nolabait elkarrekin egin dezagun prozesu osoa, bai? Guzti horretan, antolaketaren antolaketaren barruan esan behar da, gaur egun argitaletxeak 30 langilearek egiten dutela lan, 30 langileari dira, hildo guzti hauek lantzen, 30 horietatik 20 dira emakumeak, bai? Esaten dutenez, salto handi bat gertatu da azkeneko urte hauetan, bai? Erabat gizonezko esan, eremutik pasagea, emakumeek pixu handia baduten eremu batera. Eta galdetutakoan hori erabaki konstiente bat izan dan, bai koordinatzen nagusitik hasita eta bai gainontzeko arduradunetara joan da, denek esaten dute, ez da gala izan erabaki bat argitaletxean esatea hemendik horre emakumeak kontratatu behar ditugu, izan dela, guk ezaugarri hauek beteko dituzten personak behar ditugu, etorkizun ere egin behar ditugu lanak egiteko, eta orduan horren bila jotea da. Baina era berean gauza bat bai izan dutela argi, eta da, aukeran baldin badaukagu emakumearen alde egingo dugu. Hau da, guk nahi ditugun ezaugarriak betetzen dituzten artean emakume eta gizonezko baldin badaute, lehentasuna emakume izango da. Hori izango litzateke nolabait aldeko edo erabaki kontziente bat bezala planteatu genezakena, ez? Ez da argitaletxearen antolaketa edo ez da horizontala, zuzendari nagusi baten edo koordinatzaile nagusi baten azpian antolatutako egitura bat da. Baina funtzionamendura jote geanean konturatzen gea, egiturak ematen duena da, antolaketak ematen duena, baina esko funtzionamendu horizontalagoa bat duela, bai? Batez ere sailka antolatuta egonik, eta taldeka antolatuta egonik, talde hauetako bakoitzak ikusten du bere barruan, jo duela azkeneko urte hauetan, ahalik eta funtzionamendu horizontalaren egitea. Hau da, helburu ez dela horren beste talde hauetako bakoitzak arduradun badu, eta arduradun horrek gestionatzen du nolabait taldea eta beak esaten du talde horretan zer lideratu behar du. Gehiago jo dutela arduradun hauek, guazen hemen talde bat egitea, eta guazen talde moduan funtzionatzea, denon artean erabakitzea, erabaki dugun hori, etxe osoak erabaki duena, urrengo urteetan landu behar dela edo izan behar duela gure estrategia, hori nola landuko dugun denon artean erabaki dezagun. Eta horretan egiten nahi dian urratxetan, oso pozik daude arduradun gehienak. Ez denak, gauzak aldaketak ez dira xamurrak, ez dira erresak izaten, ez da? Sail bakoitzean egiten ari dan aldaketa horretan, edo sail egiten ari dan sail horretan pozik dauden bezala, ikusten dute sailako gertatzen ari zailela horizontaltasun hori edo batera funtzionatze hori sailen artean. Eta sailen artean oraindik ikusten duela nolabait badagoela sail bat bestearen gainetik kokatzeko nahi bat edo indartzia bat urteetan agian funtzionatzeak ekarri duenagatik, bai? Inork ez du planteatu
eske batzuk horrelakoa dira, jendeak plantatzen duena, ez dut uste gaiztakeriz hitz egin, norbatek elkarrizketatu batek esate zuen, nik ez nuke esango gaiztakeriz jokatzen denik, baina egia da, badagoela, sail batzuetatik, besten gainetik hartzeko horrelako joera bat edo ez. Laburran esan da, pixkat, ezaugarri horiekin egiten dugu topo gaur egun egiten ari da antolaketan, ez? Aldaketa batzuk egiten ari dira, baina horretik zailtasun batzuekin. Orduan, hori kontutan hartuta plantatu guen, eta zer nahi dugu etorkizunera begira? Nolakoa nahi dugu? Ez dugu horren beste plantatu, egingo aldegu kudeaketa feminista bat. Ez plantatu dugu, zer nolako kudeaketa nahi dugu, eta gero ikusi, edo baloratu hori kudeaketa feminista ote den edo ez. Ze ezaugarrietan oinarritzen dugu, pixkat gure kudeaketa hori. Alde batetik, esan behar da. Gaur egun ikusten da erronka eta zailtasun handietako bada denborarena. Jendeak ikusten du, gero eta denbora gutxiago daukala lanerako. Ikusten du, gero eta baliabide eskisagoa direla, oso konstiente da, liburuaren munduan gertatzen eritanaz, baliabideak gero eta urriagoa dira, salmenta gero eta txikiagoa dira, orduan horrek ekartzen du alde batetik gero eta baliabide gutxiagoekin da jende gutxiagorekin egin behar dela lan, eta gero eta azkarrago egitea eskatzen duela askotan. Eta horrek tentsioak sortzen ditu eta estresa ekartzen du. Orduan, kontutan izan behar dugu, nolabait, guerik gela euskal kulturaren alde sortutako argitaletxe baten lanean. Orduan, Euskal Herriarekiko konpromiso bat duen argitaletxe batekin. Baina konpromiso sozial bat ere badu argitaletxe horrek. Eta konpromiso sozial horretako lehena du bere lantaldearekin. Hau da, ziurtatu behar du lantalde horren mantentzea. Beraz, bi horiek uztartzea beti ez da erresa, eta horrek hainbat ondorio eta zailtasun ekarriko ditu. Laburrean zaila denez, enumeratu ditugu pixka bat, guzen nolako ezaugarriak nahiko genituzken, edo argitaletxeak zer nolako ezaugarriak nahiko lituzken etorkizuneko funtzionamendurako. Gu eta haiek, askotan biek nahasten ditut, neurri batean ni ere gertu sentitzen izateko argitaletxetik, ez da? Alde batetik, izaera horizontalago bat izatea, bai? Arduraren kontzeptu aldatzea, arduradunak askozen bideratzaileak izatea, aginteetatik aldatzea, ardurak txaldatzea, zergatik ez, pixkat pintatzen da etorkizunera begira, ardurak agian txantaka izateko bide bat izan daitekela, autonomi izatea lanerako garaian, bide horretatik jotzea, horizontaltasunaren norabidean. Funtzionamenduan talde lanean oinarritzea eta protagonismoetatik ihes egingo duen funtzionamendura batera jotzea, bai? Hau da, lortzea denon arteko funtzionamendu bateratu bat. Horrek dakar egituran ere, bestelako pentsamendu bat planteatzea, bai? Koordinatzaile baten baitan antolatzen dian lantaldeak izatetik, lantaldek antolatutako egitura baten barruan, koordinazio gutne bat izatea, eta horren barruan egotea koordinatzaile nagusi bat. Harreman eredu berri baten bila joan behar dugu ikusten da, errespetua damenekoekin, agentekeriaz ez jokatzea, hizkerak zaintzea, elkar laguntzeko jarrera bat izatea, eta pertsona erdigunean kokatzea. Eta hori da, esaten erresa eta egiten zaila den elementuetako bat. Baina, bai ikusten dugula, nolabait, lanera, lasitasunez eta gozatzeko modu batean joteko esparru bat sortzea garrantzitsua dela etorkizunera begira, ez? Jakintza partekatzu dena, lan giro ona izatea, elkar zaintzeko aukera emango duna, giro guzti horiek ekarriko dituena. Eta horrek berak ikusten dugu etorkizunean eztabaida bat ekarriko duela, eta dela, eta soldatekin zer pasatzen da. Zentzua aldu horizontaltasun horren barruan soldata diferentziak izatea, eta diferentziak izatekotan nola toleratu izan behar dute. Eztabaida horiek ere, mahai gainean etorriko diren percepzioa dago. Eta proposamen bat planteatzen da, beharko gelibitzakela agian argitaletxeak estilo liburu bat izatea, non definituko duen gure izateko modua, gure lan egiteko modua, eta gure hizkera nolakoak izan behar duten. Hori izan daitekela emaitza hon bat, etorkizuneko lanak erraztu ditzakela.
Hau posible da, aukerak ikusten dira, lantaldean badagoelako interesa eta gogo horretarako. Zailtasunak duterik gabe daude. Zailtasunak daude norberaren handik hasita. Honek eskatzen duelako guk geuk geure jarrerak aldatzea. Persona bakoitzak aldatzea bere jarrerak eta bere lan moldeak. Eta horrek duterik gabe ditu zailtasun handiak. Baina horretaz aparte, argitaletxea ez da elementu sorte bat. Talde zabalago baten barruan kokatzen da, eta horrek ere bere zailtasunak ekarri ditu, eta batez ere gizarte kapitalista honen barruan dagoen enpresa bada. Beraz, horrek ere ez ditu laguntzak egiten. Baina, taldean interes bat dagoenez ikusten da posible dela. Bueno, eta hau dena esan da, kudeaketa feminista batetaz hitz egiten ari ote gara. Bueno, guk esan baldin badugu hasiera batean ze ezaugarri zituen kudeaketa feministak, ikuste dugu argitaletxean eta argitaletxeko kideek egiten dituzten planteamendu horiek nolabait bat etor daitezkeela kudeaketa feministorren ezaugarriekin. Beraz, iruditzen zaigu, etorkizunean definitzen denean kudeaketa feminista zein den, baldin eta argitaletxeak bide hau egiten baldin badu, ezaugarri horietako asko horren barruan kokatuta egon daitezkeela. Argitaletxeak kudeaketa feminista bat izango du etorkizunean? Zaila da hori esatea, baina bai esan daiteken ere ustez, argitaletxeak kudeaketa feministago bat izan dezakela, eta bideo hau hartzen baldin badu eta bideo horretan lan egitea baldin badu izango duela.